Zarakera guztian, Hori pasatzen dana bardi mundu guztian. Etxetik urten nindunan Mariatzeko hilian. 16 urterekin neure txola menian. Istorio luze bada, Izarrak taldea sortu da 2003an, bai. Lau lagun ginen, biziki maite ginuen, ta maite dugu kantua eta behin gertatu gira bi eta bi, eta pentsatu dugu zendako ez egin talde bat denak elgarrekin, eta gero emeki gehitu dira musikariak, hiru musikari. Izarrak taldea lau emakume gaztek sortutako taldea da. Baxe Nafarreko 2004ko kantu txapelketan hasi zuten euren ibilbidea eta Niko Etxart, Anje Duhalde edo Joseba Tapiaren hasierakoak egin izan dituzte. Disko bat ere badute eta lau kantuz osatutako beste bat ere bai. Egun hirugarren diskoa izango dena prestatzen dihardute. Koldo Mitxelenan hiru musikari izan dituzte lagun. Euskal abestien bertsioak egin ohi dituzte. Gehienik eskual kantua dira. Badugu kantu bat frantsesez eta baino espainolez, baina gehienik eskuaraz. Mendian gora haritza, ahuntzak haizean dabiltza, itsasoaren arima dakar ur gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazait hitza. Mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazait hitza. Mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kasik denak sorkuntzak dira eta gero gu hauk atxemaiten ditugu bozak, gu hauk musikariekin astean behin elgarretatzen gira eta gero lantzen ditugu kantu kantiak, hola. Ba, guretako gero beti plazer bat da, eta balin badu gogoa berriz egiteko eta xantza hartuko du gogotik. Haur batzuk ikusten ditut eta inguraturik, Aitona zaharraren kanta nahi diet erakutsi. Baina guztiok batera saiatu hurra botatzera, usteltzen hasia dago ta laster erorriko da. Hegoaldean, iparraldean anitz, hegoaldean ono ez sobera. Nahi ginuke gehiago, baina bon, momentukoz ez ono. Ahozten naiz emeki, emekin, barneko indar lasaia, jalgitzekoan diren emozionezko sumendia. Bizi naiz izaldia, buru haustea lotsaldia, ene tutak aizatzen ditut beren itzalak ezabatu arte. Hasperenen geltokian, hasperenen geltokian, hasperenen geltokian, hasperenen geltokian. Begiz begi berriz, Patxi Amulet eta Xabi Etxeberrik hasi zuten. Orain, sei lagun aritzen dira eszenatokian. Binakako proiektu bezala hasi zena, seiko proiektu bilakatu da aurten joanaz. Iparraldeko hainbat lehiaketatan hartu dute parte eta Koldo Mitxelenan euren sorkuntzatako asko entzuteko aukera izan dugu. Ohiko euskal kantuak ere eskaini dituzte. Utzi nauzu bide luze honetan, musika eta besta zen hau bai arte. Zurekin nahi nuen gehiago dantzatu, baina zure zalduna. Premiatu zinuen. Hasten da, bai, duela 5 urte hasi ginela, badu denbora, eta Patxirekin, horra, Patxik bazituen konposaketa batzu, eta proposatu zautan emaitea biolina gainetik. Eta horra hasi ginen bizpairu kantu sortzen, eta izan zen lehiaketa bat Baionan. Irabazi ginuen lehiaketa hori eta geroztik aukera ukan ginuen maketa baten grabatzeko. Eta horra, maketa hori eta gero, eman ditugu kontzertu zumaitzu, eta momentu batean pentsatu dugu, horra, bo, untsa, bikotean untsa ari ginen, baina nahi ginuen gehiago harmonizatu, beste musikari batzu hartuz. Eta hara, pastu gira bikote batetik, 6 musikariko talde batera. Gaur egun kantu bat nahi nuen idatzi, ta idatzi dut kantu bat izar batentzat. Zaila da. Izan liteke folk, baina hunkitzen ditu beste estilo haunitz. Nik ikusiko duzie musikaz musika pentsatu gira kolore berezi bat emaitea eta horra publikoa ez dadin egon hola, kontzertu monotonio batean, baina baizik eta hola, kolore kambiamenak eta. Euskal Herrian euskaraz hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harrima hiltzen uzteko, ez hain odol galduak ez gara. Nahi genuen sartu adibidez, bigarren gitar bat, bateria, baxua, eta uilleann pipe, klarineta holako tresnak. Gauza dena, haunitz maitatzen ditugu eginak izan diren kantaldiak, guk, maitatu izan ditugu ere rock garaiako taldeak eta hortik inspirazioa iturria hortik dugu, baina ere gure berritasun edo freskotasun ezarriz edo be maite ditugu ere, gaur eman ere, bizpairu kantu, ohizko, errepertoriokoa, baina besteak dira gure sorkuntzak. Begi begiratuz, biharamun urrunean, ene lurrari mintzatuz eta bizirik kanbiatuz, banoa, herritik banoa. Gehienetan iparraldean aritu gira. Izan dain, Baionan, edo, orokorrean, iparraldeko hiru probintzietan, baina, ez dugu xantza hori hegoaldean, jotzeko. Lehen aldia da. Zaituzten amoioa, banoa, herritik banoa. Zenta egia da ene bizia, eta eraikiko du.